Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, jainko al guztiduna, egizu, egon dadila zure herri hau erne, zure semearen etorrera itxaroten, salbatzaileak irakatsi bezala, fedearen eta maitasunaren argiak pizturik, atera gaitezenaren bidera, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, zure salbatzailea, Israelgo santua, nik jaunak, zure jainkoak, onzaizuna erakusten dizut, eta ibili behar duzun bidea dirazten. Nere aginduak aintzakotzat hartu bazenitu, zure pakea ibaia bezala litzake, zure zuzentasuna itsas uinak bezala, ondarrakaina lireke zure ondorengoak, legar pikorrakaina zure hazia, zure izena etzen itzaliko, ez nere aurretik suntsitua izango, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, zure ondoren datorrenak izango du bizirako argia. Zure ondoren datorrenak izango du jauna bizirako argia. Baidoatsu gaiztoen asmoari jarraitzen ez diona, hobendunen bidean ez dabilena, lotsagabeen batzarrean esertzen ez dena. Zure ondoren datorrenak izango du jauna beti bizirako argia. Ez horrela gaiztoak, ez horrela, haizeak daraman lastoa bezala izango dira. Zintzoen bidezai jauna baitago, gaiztoen bidea berriz ondamendirako. Zure ondoren datorrenak izango du jauna bizirako argia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jendeari. Noren antzeko dela esango nuke gizaldi hau. Plazan eserita dauden aurren antzekoa da. Honela oihu egiten baidiete bestei. Soinua jotzen dugu eta etzerate dantzatzen. Hiletak kantatzen ditugu eta ez duzue dolurik egiten. Izan ere, etorri zen Joan eta ez zuelako ez jaten, ez edaten, honela diote. Deabrua du berekin. Etorri zen gizonaren semea, jaten eta edaten duena, eta honela diote. Horra, tripazaia eta ardo edalea, zergalarien eta pekatarien adiskidea, baina jainkoaren jakinduriari arrazoi eman diote egiteek. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Evangelio politia da gaurkoa, eta batez ere Jesusek ulertzera eman nahi digu, zen olako jarrera nahi du guregan. Ez du batez ere beti kontran eta besteen kontra eta halako jarrera esan genezake zorrotza eukitzerik nahi besteekin. Nahi du kontrakoa, saia gaitezela gauza positiboak bilatzen. Honek ez du esan nahi, kriteriorik euki behar ez degunik. Ez da Jesusek gobidatzen gaituela dena ontzat ematera edo ez ikusiarena egitera edo olakorik ez. Batez ere injustizien aurrean da olakorik ez du nahi Jesusek. Baina bai nahi du pertsonak juzkatzean halako jarrera esan genezake malgua izan dezagula. Konprentsioa, ulerkorrak izaten saia gaitezela. Horregatik, ejemplu ederra jartzen digu, nola kritikatzen zuten Joan Badaiatzailea ez zuelako apenas jaten, matxin saltoak basamortuan eta ez tipiska bat eta estilortan bizizelako, etzelako jende tartean ibiltzen basamortuan, makardadean eta horrengatik kritikatu egiten zuten. Eta Jesusek, esan genezake, oso bestelako jarrera zeukela, jendeen etxeetara joaten zen, otorduak egitera, berdin, garai hartako pekatari bezala, konsideratuak zirenen etxera,
etxeta, edo joaten zen baita ere fariseoen etxeta, edo zein pertsonaren gana gerturatzen zen Jesus. Eta haiekin otorduak egiten zituen, eta halako jarrera irikia zuen, pertsona guztiekin egoten zen, eta Juan kritikatzen zuten pertsona berberek justo kontrako egiteagatik kritikatzen zuten baita ere Jesus. Horrekin erakusten digu Jesusek ez degula halako jarrera eduki behar. Baizik eta berak guregan bestelako jarrera nahi duela. Halako konprensiboak izaten saia gaitezela eta bila dezagula batez ere alderdi ona. Hau da, Jesusek nahiko luken jarrera da Juan bataiatzaile ikusita guri bihotzetikan ateratzea esatea. Ze meritua dauken olako bizimodua dauken pertsona batek. Baina Jesusen ikusita ere guk ere esatea. Ze gauza edarra den jendearen gandik gertu egotea, denekin otorduak egitea, besteekin bizitza konpartitzea modu horretan. Bilatuz bakoitzak dauken alderdi positiboa mesedegarria. Gero, jakina, pertsona guztiengan denetik harki dezakegu, eta horrek ez du esan nahi, lehen esan dedan bezala, kriteriori gabe dena ontzat eman behar degunik. Gure gandik, bakoitza bere gandik hasita. Baina edozein kasutan Jesusek nahi du halako jarrera positiboa eukitzen saia gaitezela. Besteak ikusi, mundua ikusi, eta ez bakarri beti gauza negatiboak, beti dana gaizki, beti dana, baizik eta gauza positiboak ikusten ere ikas dezagula. Bai gure gizartean, bai gure ingurun ditugun pertsonen artean, baita guregan ere. Ahaztu gabe, baita ere kriterioa zuzena eukitzen saiatu beharra daukagula. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Bigun zeitzatela jauna gure otoitz eta eskaintza apalauek, eta gure aldetik merezimendurik ez dugun ezkero, lagun dezaigula zure errukiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beradegu profeta guztiek aintzinatik adirazia, ama Virginak maitasun xamurrez sabelean ekarria, Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker pozez adigera, egu berri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurki gaitzan eta beraren gorespenetan alai. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan, bereinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu ogi ardo hauek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez,
aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak dizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurregitza, zure gospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet bere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emai guzu pakea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Eukaristiago espiritu janari honek aserik, otoitz egiten dizugu jauna. Erakus ezaiguzu, sakramentu hontan parte hartu degunoi, lurreko gauzak zentzuz erabiltzen eta zeruko ondasunak maitatzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jangoikoari. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.